Zer da hezkuntza proiektua? Itxaropena ikastolaren hezkuntza proiektua da idatziz jarritako dokumentu bat non aipatzen dira gure hezkuntza proiektuaren ardatz nagusiak. Hortan bi elementu daude nagusiak. Bat da, nolabait gu Europako biztanle gara, Espainiako estatukoak, Euskadikoak, eta gure jaurlaritza, gobernuak, ministerioak, legediak jartzen digu exigentzi batzuk, baldintza batzuk, ikasleak 16 urterekin ze ikasi duten eta zerrez. Hori da parte bat. Beste bat da, nolabait nola nahi dugun guk gure ikasleen profila izatea. Hau da, zuen seme-alabak ikusten dituzue gurekin ikastolan 2 urtekin, batzuk 0 urtekin, hortzaindegian daudenak, eta abar. Eta ikastolatik ateratzen dira 16 urterekin. 16 urte egiten dute gurekin. Eta 16 urte horietan ze profilakin nahi dugu ateratzea ikasleak. Zer ikasketakin, ze izaerakin, ze jarrerarekin. Eta hor, ariketa hori egin dugu eta definitu dugu gure ikaslearen profila. Ikastolatik ateratzen direnean 16 urtekin ze profila eduki beharko lukete gure ikasleak. Eta hor, esaten ditugu gauza asko, 9 konkretuki. Bat, izan bat direla, alde batetik euskaldunak, euskal kulturan oinarrituta. 2, izan bat direla besteak beste autonomoak. Gaitasuna eduki dute defendatzeko bizitzan eurek abuz. Komunikatzeko gaitasuna eduki dute edozein tokitan. Bai heldua direnean, bai besteen aurrean bere ideiak edo bere proiektu bat aurkezteko gaitasuna, baita ere hizkuntzatan trebetasuna. Zer esan nahi du horrek? Gure helburua da gure ikasleak hemendik atera bat direla, bai euskeraz, bai gazteleraz eta bai ingelesez komunikatzeko gaitasunarekin. Agian, 3 hizkuntzatan maila berdina ez dute edukiko, baina bai batean eta bestean defendatzeko gai izan behar dira. Hortarako horiek eta beste batzutan oinarritzen da gure hezkuntza proiektua. Alde batetik hezkuntza legeak, beste alde batetik ikasleren profila eta gero tresna bat hartzen dugu nolabait gure lana hobera eramateko. Tresna hori da ebaluazioa. Ebaluazioa da azkenean ikasleekin egiten duguna urtero, lehenengo ebaluazioa, bigarrena, kurso amaierakoa, baina ez ebaluazioa ez sentidu horretan bakarrik. Ebaluazioa gure sistema guztiena. Nola lan egiten dugu? Ondo lan egiten dugu. Eta zertan oinarritzen da hori. Nolabait gure profesionaltasuna, gure proiektuekin, gure klaseetan lan egiteko moduak egokiak dira, emaitza honen lortzen ditugu. Eta hori nahi dugu urtero ebaluatzen joan. Eta ebaluaketa hortatik aterako dira ze hobekuntza egin behar ditugu. Eta efektibamente, hortik ateratzen dira, adibidez ingelesean edo adibidez matematikan edo adibidez koordinazioa ziklo batetik bestean eta abar, gure gabezia, gutxuneak, hobetu beharreko gauzak, eta hori da txertatu nahi duguna eta txertatu duguna gure kultura. Gure kultura oinarritzen da ebaluazioan. Hau da, etengabe begiratuz ze gauzak ondo egiten ditugun eta ze gauzak hobetu behar ditugun. Hori da gure hezkuntza proiektua. 3 zutabeak, euskera bikaintasuna hezkuntzan eta baloretan oinarritzen dana, eta gero ebaluazioa hobekuntzarako tresna bezala. Agur.